Laugarren atalaia ikusita. Bai. Hasiko gara komentatzen, ez? Hasteko, gure harremanak denbora bat, hartuko du. Bai. Behar duelako. Bueno, behar duelako, zuk uste duzulako hori. Agian honena denbora bat hartzea izango da. Denbora bat? Bai? Nola gauden ikusteko? Baina zenbat denbora? Ez dakit? Bikotean ez da bat bakarrik bi. Bueno. Eta orduan... Gure bikotean argi dago nork agintzen duen gehiago. Eta agia da, zuk ez duzula margen ikusten, jarraitzeko edo saiatzeko arazoiek. Nik ez, Olatzek. Olatzek, barkatu. Vale? Bueno, izaera oso desberdinak dugu zelako, eta zu saiatzen za... Ez ni ez, Gorka. Gorka saiatzen da, ez dakit, autoritate hori hartzen. Ordunaldi horrek ez da ondoen. Ez. Ez, ikusi da, Olatzek badeko zela amaitz gaizto pilo bat, eta... Baina niri gratza egiten dira, Olatzek ez duela benetan konfiatzen Gorkaren gan. Zuk uste? Pum! Zuk uste? Bai, benetan. Gorka saiatzen da hor, hitz egin dezagun, komunikatu dezagun gure arazoak. Edo paso egiten duzu, edo borde antzuten duzu, edo direktamente ez duzu antzuten. Du. Bueno, hori, gure harremanak hartu dagoela pausa, bategatik edo beste bategatik. Bai. Bueno, hartu dugu pausa, baina gero ikusi da, ezetz. Azkenin egon da hor amaieran musu pasional bat. Niri luz egin zait. Eta zuri? Bai. Nora eta azterketarekin liatuta ibili naiz, baina falta mota zaitut. Musu pasional bat, norari ez daiona gustatu. Ze, klaro, harreman hori ezagutzen moduen... Haien artekoa. Bai. Askoz be, estu hau ikusi da, denbora asko pasau da berako alkarraz ikasten. Olatzek norai lagundetza berreskurapen hori gainditzen. Ze bestela norak ezin dago jokatu. Eta Olatz oso lagun hona da, eta orduan esango neuk lagunduko zut eta laguntze hotza. Bale? Bale. Ordeka egon da dau estena bat, dutxan, nun... Ze dutxa. Niretzat, agian oso erresa da ikastea. Baina badakizu zenbat kostatu zitzaitan horrela egotea. Biluzik. Dutzatzea. Ispiloren aurrean nire burua ikustea. Da, ez dena bat, nun ikusi leiken kontu horrek jarretzen dabela Olatzengan eragin eukiten. Eta bize, da gai bastante komuna, bastante garrantzitsue. Gazten artien emoten dan gai garrantzitsu bat, eta oso nau oso harro nire personaji erabili dalako gai hori erantzeko. Unatek garrantzi handiago ematen diolako, teknikari? Ez, neskek bezala entrenatzen gaituelako da. Gero baita ere, adibidez, mutilen aldagela, denboraldi honetan ikusi daitekela askotan nola den mutilen aldagelen radiografia. Zelako izaera izaten duten mutilek aldagelen barruan. Eta orain etorri dela Galder pertsonaia, dela justo antitesia nire pertsonaiarekin edo Jonen pertsonaiarekin, ikusten da batzuetan nola prepotentzia batek beste batzuk alienatzen dituzten eta sortzen dela manada moduko bat talde bat unga batzuk badiela. Eta gainera, entrenatzailea neska denean, apaga manos. Eta nik uste dut oso ondo dagoela Dorretaren pertsonaia, Unetaren pertsonaiak nola saiatzen den limite batzuk jartzea eta nola aurre egiten dion olako taldei. Bai, Galder izaneke virus baten moduen eta dana kontagitan dauz. Egize da? Bai. Da virus bat, eta dana kontagitan dauz, batzuk izenezik, persona horreiteke bakuna jarrita. Gorka. Eta... Gorka bakuna da. Gorka iteko bakuna garrita, Gorka ez da bakuna. Baina nik behitu, ez duan askotan ulertzen da, zergatik amets egoten den denbora guztin Galderrekin edo Galderren graziak jarraitzen. Ametzak horako
jarrera deko. Be autoestima oso bajo ikusi da belako, eta orduen Galderre bezalako pertsonaia bat, azkenin oso influenziala da. Eta nesken aldagalan ikusi da aldaketa bat batez be, entrenatzaile truke hori egon da, eta bueltau da gure gana gure larra, baina bueltau da oso diferente. Taldekideen ilusioak, ametsak, beldurrak. Azteko nola sentitzen garen esango dugu. Taldean lan egiten baduzu, bakoitzak esatea nola sentitzen den, uste garrantzitsua dela, bestela taldea ez du aurrea. Guztu horretatik, zuk erabakitzen duzula zer esan eta zer ez, bale, oraino okei. Baina uste dut, askotan hasten dugula zein garrantzitsua den, ez besteek jakitea nola zauden, baizik eta zurekin hobeto goteko. Hau gertatu zait, hola sentitzen naiz, eta bestea, baina uste dut garrantzitsua dela. Eta uste dut, azken finean larrak nahi duena da, hori, azken finean ekipoko talde guztiak, esatea nola sentitzen den. Ez dakit, baina girue, esan ikurot esan, ez dut esaten futbol talde baten, azken ez datugu futbola, kirola, ez dakiz zer, eta ez diela kontuen hartzen, bakoitzan sentimenduek edo bakoitzan zelan sentitzen den, momentu bakozien, ok. Baina, girue, ez dau, ni adibidez giro horretan enitzen komodo gongo nire kontuek esateko, bale? Bale, bai, azta. Oso ondo. Ni ere, nik adibidez, nik dekat ekipo bat, nik Ainoak, non, igual, sozioek gertatzen bata, sentitzen azela komoda, gauza horrek kontetako. Baina, irabazi arteko printzesen ekipue, ez teko giro honik. Hori egia da, bale, oso ondo, hori bai. Eta egize da, eta larra saiatzen dela giro hori hobetzen, holako? Terapiekin. Bai. Eta batez be, ipini da bela nesken entrenatzaile, Eunates izeteko nesken entrenatzaile, Baina Eunatek izan ziolako pei hori haren jokako zula. Eta gara, mediko esan badute, arriskutsua dela, ni pei izango banitz berdinen gunuke aldaketa. Gauza bat ekarri nahi nizun, lehengo eguneko eskartzeko. Nik uste du baita ere interesgarria dela nola enfokatzen hasi diren Galder eta Lilin arteko harremana, baina egia da kasu honetan Galderren izaera nola izan da eta manipulatzaile bat denez, erabiltzen duela Lili harenengan harreman astutzeko. Bai. Eta azkenien bere objetibo ez da Lili. Harene, da, kasu honetan. Baina, badau jende asko objetibo Lili eukiko bena. Hori, adin diferentzia hori aprobetxatuta eta kontuan deixe euki bidala. Lilik nik betzatot ez Galder ikusten dago como jainko moduen, bale? Porque askotan adin diferentzia horrek eta gero bai, idealizatzeko eta gero bai, nerabiek ez dakit ikusten da benien nagusi bat beraiekin hitz egiten edo kesea geixa sentitzen di eta nerabe batek gure da bena da autoestima pilo bat euki, ez da izan... Popularra izan... Bai, azkenien dalako diadin batzuk bastante zaiak egiteko. Orduen, amendik gure partez izan kontu handi zeukiteko olako gauzekin, kasu honetan Lili ez dala izen Galderren objetiboa, baizik eta Lili erabili da bela, harenekin harreman astutzeko, baina gehienetan ez da holan iseten eta... kontu handi zibiltzeko, sare sozialekin eta guzti horrekin. Pentsako zu, nagusi bat dabil niri berbetan edo... Kontuz, red flag. Bai, ez da normala, ez da ondo eta kontu handi zibili bidala. Ondorio asko ongo die horrengo bataletan, gorkan postasuna bat, eta gorkan postasuna alde batetik, eta gero noran decepzio hori. Gero bai, Eunatek zelan itotzen aurre aldagela hain bortitz horri. Gauza asko datuzela, gauza asko zabaldu diela, eta horrengo atalak... Ikusi berritu zuena.